Sarean zehar. Sarean zehar 240 honen berrien atala asteragoaz, eta horretarako, pertsona bat hemen estudian egon behar da, aste guztietan bezala berrien atala nirekin egiteko, eta hori da Borja Arbosa. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Inigo. Zer moduz gabonak, lehenik eta behin urte berri hon, eta zer moduz gabonak? Ondo, nahiko, hasi baino lehen gauza bat esan behar dizut. Grabatzerako botoiari sakatu diozu? Bai. Ez dakiz zergatik, ikusi botoia ematerakoan, baina ez asterakoan, eta ja nengon pentsatzen, aberia egiten badugu 10 edo 15 minutu programan, eta bapatean begiratzen duzu, aberia grabatzen ari garen, eta zegoen grabatzen. Egia esan da, ez dakiz zergatik hemen utxune bat dago, audioan, markagailu bat jarriko diot gero entzuteko, baina dena den, hau bi bidetik grabatzen ari da, batetik YouTubeen, eta beste batetik gure... Arratsaldeon ikusentzule guztioi baita, Arratsaldeon, gaur ia gabon, baina bueno. Ikizu errakorra eta gauzaiek. Zer moduz oporrak eta... Bai, zer moduz oporrak. Bueno, normal, niretzako ez dira esan gabon desberdinak den normala dien bezalakoak. Orduan, esango dut ondo, baina ez daukadalako ez especial kontatzeko. Zer berezi. Pues eso, teknologiaren munduan gauza oso interesgarriak gertatu dira, baina zure bizitzen... Guk deskantzatu dugun bitartean, ezta? Ui, bai. Zu badakizu zer den eta nola den argamasa deitzen den produktu hori? Argamasa. Bai, konstrukzioa erabiltzen den... Etxe bizitzak, eta beste gauzak eraikitzeko produktu bat. Oso deintxoa, zarean zehar, hau, agendaren atal arte, gutxi gora bera hori izango da. Gero ja, martxa hartuko diogu programari, baina, eta ni ez nagoen zigur. Baina, hau beti gertatzen da, oporren ostean, eta gainera gu 3 asteko porraldia egin dugunez, Ni gutxi esan behar dut, mundu teknologikotik bizta bat aparte egon naizela, eta ez dudala gauza askorik entzun. Hori ja, jarri beharko naiz, eguneratu beharko naiz pizka bat. Asi eran esan dudan bezala, daukagu el procés català, baina ez politikoa baizik eta el del espectre, que el del espectre ez, prozesagailuekin gertatu den movida hori, horretan sartuko garela. Ni oporretan zehar, teknologian egon naiz horrela buru belarri, así que, teknologian, basikoki teknologiako enpresa baten, ordaintzen nautelako berriz merkatu, lanean nago, Juhu. En fin, juhu, agian zuretxat dire, denbora librea zerora, joan da. Zuro kontu korronte egoko da? Ez proportzio berdinean, baina, hori beste gauza bat da. Musika hau bugel bat dauka, ez dakigu zergatik. Prozesagailuei buruz hitz egin behar dugulako. Musikarena begiratzen dudan bitartean, hasi gaitezke. Lehenengo berri horrekin, prozesagailuei buruz gertatu dena, edo prozesagailuekin gertatu dena, zuz ikusi duzu, edo ze ulertu duzu, edo ze daukazu hor zure jakindurian, zure merotekan, zure buruan. Gauza gutxi. Lehenik eta behin izen bat, Intel, denok ezagutzen dugun enpresa, prozesagailuak fabrikatzen dituena, prozesagailu horiek arazo bat izan dute edo eta atzeko ate bat irekia utzi dute beren sekurtasun atalean. Hor, sekurtasun akats batzuk ikusi dira edo aurkitu dira, eta horren barruan Intel akatsak onartu behar izan ditu, eta suposaten da sistema aldatu, eguneratu, konpondu, eta ja indemnizazioen arloan ez dakit nola geratu den hori.
geratu momentuz... Konponbidea nire ustez ez da ulergarria, niretzako. Baina ez da ere arazoa, orduan begiratu. A ber, lehenik eta behin, arazoa. Zer gertatu da, prozesagailuekin bi gauza gertatu dira bi izen dauzkatenak, Meltdown batez ere Intel prozesagailuei eragin egiten diona, eta Spectre, edo ez dakit nora idazten da Spectre, baina ez, sin más. Hori esen James Bonden pelikula bat. Bai, gustut baiet. Spectre, bueno, bai. Eta badakizu zer izango zen beharrezko intxe bertan ateratzea maltxurraren sintonia. Maltxurraren sintonia zertara. Bai? Bueno, a ver, maltxurraren sintonia baliteke buegeatuta ere egotea, baina maltxurraren sintonia zen, bai, Uberrena, bai. Eta Uber ez da ja gure maltxur ofiziala. Bueno, jarriko dugu sintoniari, venga. El Spectre. Aurpegi hori erakutsi kamerarei, mesedes. Hori da bere aurpegia, esan ez, bai, gustatu zait, improvisatuta izan da, baina gustatu zait. Spectre maltxur izena dauka. Bai. Hau da, pelikula batean izan daiteke titulo bezala, ez dakit, Star Wars 17. episodioa, Spectreren kontran. Spectreren kontran? Hau babestuta dago copyright dela eta, vale? Hau ja gurea da, Bai, entzun ezazu George Lucas, Disney edo ez dakit non egingo duen. Walt Disney, ojito, Bueno, dena den, Meltdown eta Spectre, zer dira? Batez ere, Intel prozesagailuei eragin egiten dion arazo bat, baina beste prozesagailu motei ere eragiten diona. Zer gertatzen da, arazo honetan batez ere, ez da guztiz horrela, baina prozesagailu batean kudeatzen diren datuak, adibidez makina virtual batzuk badauzkagu ordenagailu horretan, partekatu ahal izan direla makina virtual hoien artean, eta datu horiek irakurtzeko eta izateko eskubidea ez zituzten datuak hartu ahal dituztela beste erabiltzailek. Hori da gutxi gora bera azalpena. Baina, zure ordenagailuaren datuak? Bai. Nik ez dut ulertzen teknikoki nola den gauza, ez dut ulertzen zergatik nire datuak prozesagailu batetik pasatzerakoan ez diren 0 eta bateko txurro uler ezinak, ez dakit zergatik memorian dauden programak kudeatzen dituzten datuak prozesagailutik pasatu behar. Ez dut ulertzen, baina hori da gakoa. Gure ordenagailuetan ez da hainbeste arazoa batez ere normalean ordenagailu bat daukagulako, makina virtualak ez dira normalak etxeko ordenagailuetan, eta erabiltzaile bat daukagu aldi berean datuak kudeatzen. Baina batez ere, alde batetik, erabiltzaile anitz aldi berean izan aldituzten makinak arazo bat daukate honekin, eta batez ere zerbitzarietan. Interneten dauden zerbitzari hoietan, en fin, arazoak sortu dira ere, tragotxo bat hartuko dut eta arnaz pizka bat, eta aurorin jarretzen. Ni jarretuko dut esaten, irakurri dudan lehenengo momentuan, pentsatzen nuen, Meltdown eta Spectre zirela beste sekurtasunakatz bezalakoak. Hau da, zugoratzen duzu egin dela 2 edo 3 urte agertu ziren super sekurtasunakatz horiek eta virusak eta horrelako, edo gertatu dena pasaden urtearen hasieran telefonikan, ransomware horiek eta horrelako gauzak. Hau da, modan dauden gauzak dira. Hau ez da izan segurtasun akatz, ohiko segurtasun akatz bat, baizik eta diseinuaren akatz bat izan da. Baina nola gertu da? Eraso bat gertatu da? Ez, hori norbaitek aurkitu du horrela... Aurkitu dute Inteleko laborategian prozesagailuekin lan egiten. Orduan, beraiek... Minimo hor babes bat daukagu, azkenean maltxurrek ez dute akatz hori
aurkitu, eta ja aurkitzerakoan suposatzen da konponbidea ja implantatuta edo erdi implantatuta zegoela. Eta zergatik Intelek onartzen du publiko? Ezin du esan, bueno... A ber, Intel onartu behar du publiko lehenik eta behin. Zerbitzarien eragina dela eta hau zen lehen azaldu ez dudana, interneten gure webguneak, guztion webguneak kudeatzen dituzten zerbitzariak normalean ez dira zerbitzari dedikatuak, eta normalean zerbitzari batek 10-15 edo gehi makina virtual ditu, eta haien artean ez dute informazioa konpartitu behar interneten bidez ez bada. Orduan, klaro, zu makina virtual bat alokatzen baduzu, adibidez OVH-ko zerbitzari batean, eta batean badaukazu beste 15 makina virtualen datuei sarrera bat prozesagailuan kudeatzen diren datuen bitartez, en fin, hori oso arazo larri bat da. Eta, klaro, hau konpontzeko azkenean partxe bat edo horrelako zerbait jarri behar duzu. Eta jendeari esan behar diozu zertarako eta zergatik haien etxeko makinetan agian, Windowseko eguneraketa baten bidez sartu dezakezu, baina zerbitzari batean enpresa horri azaldu beharko diozu oso zehatz zergatik bere zerbitzariaren prozesagailua, konkretuki prozesagailuaren firmwarea eguneratu behar den, azken 15 urtetan hori ez badut egin, edozein prozesagailurekin. Zer gertatu da gaur? Hori gertatu da. Eta zergatik azaldu behar da baita? Batez ere, konponketa prozesagailuaren 30%-aren errendimendua jaten duelako. 30%. Osea, prozesagailu baten herena kanpora. Orduan pizka bat jendea ideie egiteko. Arazo hau ez dio beraien ordenagailu pertsonei afektatzen batez ere. 100% oso altuan ez. Orduan, hau da zerbitzarien arazoa. 100% oso altuan bai. Vale. Orduan, nire ordenagailu Intel prozesagailu bat erabiltzen badu, eta nire kabuz erabiltzen badut ordenagailu pertsonal bat bezalako, nola konponbide bat edo konponketa bat behar du, edo bakarrik Windowsen aktualizazio batean etorriko da? Konponketa bat behar du definizioz bai, eta azalduko dut definizioz zer esan nahi dudan horrekin. Windowseko eguneraketa baten bidez etorriko da, ziberrenik baiet. Dute zehaztu nola, zerbitzarietan ritmo oso handiagoa eramaten ari dute, eta adibidez OVH azken 3 egunetan bere zerbitzari guztiak eguneratu ditu, baina etxeko ordenagailuetan mantsoago doa prozesua batez ere, eragin gutxiago duelako. Definizioz bai, zergatik, suposatzen delako, gure ordenagailu guztiak eguneratuta egon beharko zirela azken bertsioari, eta hori seguruena izaten dela. Zein da arazoa? Batetik, zure prozesagailu pepinoaren herena, joango prozesamendu ahalmenaren herena, joango dela eguneraketa horrekin, orduan egongo da jendea, esatengo duena, ezkin nik ez dut eguneraketa hau aplikatu nahi. Baina, teorian, gure mundua seguruagoa egiteko, seguruagoa ez egun biderreun, baina, alden seguruen egiteko, eguneraketa hori aplikatu behar da. Gero bakoitza, nahi duen egin dezake, baina definizioz eta teorian eguneraketa hori etorriko dena, ez dakit noiz konkretuki, baina etorriko da, aplikatuko da. Nik irakurri dudan azkenengo berria esaten du, ordenagailu zaharrak erabiltzen dituzten erabiltzaileei esan dietela eguneraketa ez aplikatzea, zeren beren errendimendua asko eta asko eta asko jaitsiko da. Bai, asko... Konkretuki laugarren generazioa Intel Haswell deitzen den prozesagailua, ordenagailua reiniziatzen da, eta ez du oso modu fluido batean berri ere funtzionatzen, eta azkenean ordenagailua pizka bat pikutara juten da, eta orduan eguneratzea ez da oso konponbide ona izaten.
Hombre, zaharra Intel Haswell belaunaldia 2013koa da. Urrengoa izan zen topatuko dut Broadwell, eta Broadwell izan zen 2014an. Orduan, 2013ko prozesagailu bat arazoak izango baditu egunerak eta hau kudeatzeko momentuan, en fin, Intel arazo oso larria dauka honekin, baina oso larria. Dena den definizioz hori, teorian eta paperaren gainean sistema guztiak eguneretuta izatea hoberena da guztiontzako. Gero ja, depende ze eragin daukan zure kasu pertsonalean, eta depende baita ere... Begiratu ondo partxe hauek instalatu baino lehen. Bai, eta depende baita ere zure ordenagailuaren ganze kontrol daukasun. Ziurrenik Mac sistema batean, eguneraketa bat aplikatzean edozein, eguneraketa hori sartuko dutela. Baina akajon. Eta iPhone batean egin aldutena da iPhoneko bertso batetik behera bertso guztiak legacy edo deskatalogatuta bezala jarri, orduan hortik aurrera edo mugikor horretan ezin duzu zure mugikorra erabili edo aplikazioak instalatu edo zein partxe berria jartzen ez baduzu. iPhone-i buruz hitz egiten beste berri bat agertu da, konkretuki iOS 11.2.2 bertzioan, hor konpontzen dute nolabait edo hori esaten du Apple, konpontzen duela partxe bat ateraz arazo hauek, baina errendimendua modu oso berezi batean afektatzen du telefonoa. Orduan, kexa asko agertu. Modu oso berezi batean zer da, modu nabarmen batean? Bai. Modu nabarmen batean. Aipagarria den... 150. Joder, madre mía, qué estropicio. En fin, iPhoneekin azken boladan beste gauza bat gertatu da. Topatu dutela ikertzaile batzuk... iPhone 6etan, baitere, esan behar da. Azken boladan topatu dute ikertzaile batzuk ez daki ze froga egiten, iPhonearen belaunaldi konkretu batzuk egoera konkretu batzutan beren errendimendua jeitxita edo jeitxita zeukatela apropos software bidez bateria babesteko. Bateria babesteko. Ze gertatu da horrekin, ya que nos ponemos azalduko dugu, ze gertatu da horrekin, gauza oso erraz bat. Bateria bat zahartzen denean lehen eman alzituen voltai pikoak eta, amperaje pikoak eta jasan alzituen gorakadak eta berakada horiek ja ez dute jasaten, horrelakoak gertatzen direnean bateriaren sistema propioa aukeratzen du bateria itzaltzea. Orduan, zure mugikorra itzaltzen da. Eta hori ez gertatzeko, azkenean hori erreklamazioak ziren Applengan, hori ez gertatzeko, Apple bere mugikor batzutan software baten bidez esan du, hau ez gertatzeko, mugikorraren errendimendu maksimoa limitatuko dugu. Orduan, hori ez da hemendik aurrera berriz gertatuko. Baina zein da berez konponketa? Apple Store batera jotea eta esatea. Bateria aldatu, txikito, venga. Horrelako kexak jaso ditu Apple zen, eta dakizunez Appleen esperientzia de usuario horrelako gauza hori zuk iPhone batean ralentizazioak izatea ez da de recibo. Eta jendeak esan dio, aldatu baterian ni ordainduko dut, baina hau ez du jasango. Ez da de recibo, zik ez da de recibo. iPhone bat erostea edo izatea eta sistema ralentizatu jote. Ez da de recibo edo nire txat ez da jasangarria Apple hau ez esatea. Hori beste gauza bat da. Beste gauza bat da ez. Hau arazonen mamia da. Kontsumitzailei Intel bezala esaten badiozu begira arazo hau daukagu eta arazo honekin konponbidea hau da. Punto. ¿La hemos cagado? Bai. ¿Hasta el fondo? Bai. Asko. Bai, esto es lo que hay. Gure produktu erosi duzu, eta hau da daukasuna.
erabiltzaileari aukera hori edo informazio hori ez ematea da jasangarria ez dena. Eta hortik aurrera, erabiltzaileari esaten badiozu, hau gertatzen ari da, bi aukera dauzkazu, bateria aldatu 30 euroren truke, edo zure mugikorra babestu eta geldoago egin. Eta ja erabiltzailea egingo du nahi duena. Edo bere mugikorra geldotzen diozu eta esaten diozu, hau gertatzen da, zure mugikorra geldoago jango da, joan Apple Store batera, aldaketa baterako. Vale, baina informazioa eman erabiltzaileari bere kristalesko kaiola horretan mantenduta ere baduzu, baina informazioa eman behar diozu, koño. Dena den gauza bat esan behar da. Apple, konkretuki, Apple ez da enpresa bat bere ezaugarri nagusien daukana, bere erabiltzaile informatzea nola funtzionatzen duten bere dispositiboak. Hau da, batzutan dirudi iPhoneak bere barruan dauzkatela polbo magikoak. Zer eta inork ez daki, eta ez zaio importa, gainera, hori da haun garrantzitsuagoa. Ez zaio importa ze kontxo daukan iPhone edo Mac bat bere barruan funtzionatzen duen bitartean. RAM ez da importa. Nukleo, zenbat nukleo, ez du garrantzirik. Zenbat, almazenamendua agian importantzia pizkatxo bat dauka, baina... Askarbadoa eta azkenean zerekin geratzen da erabiltzailea, kontsumitzailea, esperientzia de usuario. Horrekin, hau da, nire mugikorra funtzionatzen badu ondo, ez dakit nola egin duten, ez zait importa. Erabiltzaile esperientzia, bale? Erabiltzaile esperientzia, bai, horrekatu. Ja, egingo dugu translazio guztia. Baina, hortaz doa Appleko ekosistema. Horrela, zuk esan duzun kristalesko kaiola hor sartzen dugu erabiltzailea, eta hor oso posik dago bere kaiolan, bere rueda mugitzen, bere gurpilean hor egiten du pipi, eta ja, eta ez diogu eser kontatu esertarako. Orduan, Appleen politikaren barruan, horrelako mugimendu bat ez zitzaion inori impresionatu edo ez dakit nola esan, baina sorpresa, ez. Sorpresa. Beste partetik gauza hori komentatuko dizut horrela Gabonetan zehar egin dudan ikerketari buruz. Azken boladan nire ordenagailu guztitan instalatu dut kristalesko kaiola. Kristalesko kaiola Linux formatuan. Badago distribuzio bat Elementarioz deitzen dela, gaur egun bere urte dut 4. edo 5. bertsioan daudela, 0.4, vale? Osa, ez imaginatu 15 urte da eramatxala, ez. Hau izan da, duela, ez dakit 2-3 urte. Hauek egiten dutena da kristalesko kaiola, baina Linuxen jarrita. Eta zergatik esaten dut kristalesko kaiola, azkenean haiek ematen dute sistema operatibo bat, oso limitatua, gainera App Store bezalako bat jarri dute non aplikazio guztiak ez daude, baina bueno, funtzionatzen du gutxo gara bera gauzak topatzeko, eta azkenean haiek esaten dizute, begira, hau da gure softwarea funtzionatzen du, eta gainera azkar joango da, ia ordenagailu guztitan. Eta gila da, nire aita eman zidan ordenagailu bat txikitxoa oso polita, baina ezi joana Windows 7 starter batekin, jarri nion Elementarioz, eta oso ondo doa. Hori, horrela da. Orduan, claro, niri importa zait ordenagailu bat erabiltzerakoan, nola erabili aldudan ordenagailu hori. Orduan, beste guztia, bueno, bai, importantea da, baina erabiltzaile normal baterako, agian ez da hain importantea. Orduan, agian, Apple ez dago hain gaizki ondo egiten ari du, agian, ez dakit, bere estrategiarekin. Baliteke. Baina, bueno. Gutxo gora bera, Gabonetan zehar gertatu guztia, labur bildu dugu, eta piku minututan, oso ondo. Eta Gabonak eta gero heltzen da Cesari buruz hitz egingo dugu, ezta? Zerbait gertatu da Cesarean? Guai, gauza asko hartu dira. Teknologia, etorkizunaren, bai? Errealitate virtuala sartu dute? Zu etorkizuna esateko errealitate virtuala gon behar da.
Errealitate virtua ez badago hori horretarako joan zaitez bideojoko eferietan, ez hau. Hemen agertzen dira telebistak. Telebistak, interesgarri, bai. Oraintxe dago naiz, telebista bat erostera. Bueno, importantea da. Borja. Zer? Ni kontatzen dizut eta zu luego ya esaten duzu. Luego ya. Ta zu gero esaten didazu. Sarean zehar, el programa que se hace en euskañol. Vale, oso ondo. En fin. Ez baduzu nahi ja, beste berrira pasatzen gara, edo... A ber, telebistei buruz, nire interesa pizkat moldatzeko, esan behar dizut, interesetzen zaidan gauza bakarra da, huevos zeukaten telebista horiek LG orain eramaten zituztenak, eta... Baina huevos ditzen direlako. Beste guztia ez importa. Telebista bat segiten du. Telebista zeina jaso, dekodifikatu, eta jarri nire aurpegian, vale, oso ondo. Smart gauza dauzka, vale, oso ondo. Smart gauzak ez badauzka, Chromecast bat jartzen diot. Eke ez dakizen bat milioi pixel dauzka. Oso ondo. Baina emisioak egiten dira formatu horretan? Ez, bueno, ikusiko dut, interesatzen bazaidan edo ez. Telebisten munduan en fin a ver zer esaten duzu honi buruz. A ver pantailatik agertzen diren bosgoragailuak. Agertzen? Nola pantailatik agertu? A ver. Hau da, zu pentsa esazu mugikor bat. Hau bezalakoa eta bosgoragailua hemen daukana. Bai. Enbeko partean edo atzeko partean edo parte bat. Pentsa esazu urrengo mugikorra bosgoragailu hau ez duela izango, eta soinua aterako da pantailatik. Posible da. Hori da, etorkizuna. Baina hori Apple egiten du. Ez dauka bosgoragailurik Appleko iPhonea? iPhonea ez dakit, baina ni izan dut nire eskuetan gainera zurea den iPad bat, eta iPad hori erabiltzen duen teknika grabe pizka batzuk izateko, iPad batean jarri alduzun bosgoragailua da 1 milimetro, grabe pizka bat emateko asuntu guzti hori egiten duena da bosgoragailua alde batetik, bai, airtera izatea airearen kontra, baina bestetik soinu mugimendu hori, mugimendu mekaniko hori, pantailaren kontra botatzen du, batez ere pantaila hain handi hori, 10 pulgadetako pantaila hori erresonantzia egiteko eta graben pizka bat izateko. Konkretuki, urrengo teknologia izango da soinu guztia vibrazioiekin egitea. Eta beste gauza bat esango dizut, gaur egun, soinu profesionalaren merkatuan badaude 2 hiruatz beteko lodi diren bosgorailuak, horrela panel bat bezalakoak, egia da grabeak amplifikatu behar zaiela subwoofer batekin, baina bosgorailua berez 150 piku, 200 hertzutik 20.000 hertzotara erreproduzitzen ditu horrelakoa den bosgorailu bat, horrela 3 watts bete. Nik horri buruz... Baina eske zesen aurkeztu dute azken movida soinuan. Hala, urrengo berria. Gehien zuretzako ez da importantea, baina nik ez nuen inoiz entzun horrelako gauzarik. Ez da iraultzailea? Iraultzailea berez? Bueno, nora ez da izango zeren gaur egun zu daukasun mugikorren 80 pikua, dauka bosgoragailu normal bat, eta ez dauka bosgoragailua pantailan. Ja, baina iraultzailea berez, iraultzailea ez da. Iraultzailea bai da zen, eta kontsumoko teknologiara ez da heldu. Eta iPad bat ez da kontsumoko teknologia bat. Nik esan dut guztiz, ez txorradilla bat egiteko. A ver, grabeak erreproduzitzea txorradilla bat da. Madre mía. Venga, Borja. Edo komplementu bezala, nahi duzun bezala esan, baina hori horrela da. Momentuz ez du bosgoragailua aldo batera utzi.
beste gauza bat esango dizut, horren soinu kalitatea nola dijoa? Soinu kalitatea ez dakit, baina... Soinu kalitatea baita ere entzun behar dugu, esan nahi dut, zu mugikor bat hartzen baduzu, eta bapatean, pantalla eta borgora joa den horretan jartzen badiozu behatz bat, edo bi, edo hiru, kasu berenean behatz bat, horrela, soinu kalitatea pikutara doa. Mailaren gainean usten baduzu hor, jarrita, agian bai, agian, bueno, soinu gana izango du. Baina, en fin, zubo gora iun normal batean, atxamarra jartzen baduzu horrela plaka, hori lehenengo grabe guztiak galduko ditu, eta bigarren distortxoa sortuko du. Eta honetan zuk ez duzu uste distortxoa sortuko denik? En serio? En serio? En fin, uste dut soinuari buruz ez dugula berrez itxegin behar zaio honetan zure ongizaterako, baina bueno. Bueno. Eta zeri buruz hitz egingo dugu, a ber, esai dazu. Ez dakit, zezen gauza berriak benetan aurkeztu dira, edo horrela cosas, bai? Esan dudan bezala, telebistarako teknologia berriak, pantalla, zuk esan duzu batez ere zeintzuk esan diren. Vale, oso. Teknologia HFR eta QLED eta soinua eta ikusmena hobetzeko. Entzule maiteak titulonen baino askoz beherago nago orain. Eske, baina nola izan daiteke, hau, baina no. Bueno, hau argi... eta kuriositate bat, elektrizitaterik gabe gelditu ziren momentu batean, apagoi bat. Bueno, argi dago, ni honekin argi ikusten dut, fisiko bezala egiten diren aurkezpenak eta sokak hilda daudela, ja. Zezen ez dira gauza berriak aurkezten. Gainera, arazoak sortzen dira, en fin, elektrizitatea, gauza haiek. Mobile World Congressean agian agertzen dira. Claro, es que bizitza... Teknologia revoluzionarioak pizka bat... Hori beste gauza bat. Alde batera geratu dira. Bi urte dara matxagu esaten teknologia irautzeleak jaz direla agertzen. Baina horretaz aparte, azoka fizikoak espezializatuak ez badira, ni ez diot horrela etorkizunik ikusten. Eirua, eiruan guztiak gauza asko aurkezten dituzte, eta bueno, Super Mario Odyssey... Ostia, Nintendo Switch bat erosi dezaket orain. Soltata bat daukara. Super Mario Odyssey adibidez, eiru batean aurkeztu zen ikus genuen lehen aldiz. Adibidez, edo mugikor asko en Mobile World Congressean aurkezten dira, batez ere Europako publikoa ikus desan. Vale, baina Consumer Electronic Show, Consumer Electronic radiokasete bat da baita, eta radiokasete bat ez da saltzen gaur egun ni a tiros. Bueno, Consumer Electronic Show, vale, oso ondo. Radiokasete klasiko bat agian. Radiokasete vintage Wallman, soniren Wallman esen egiten. Eta hemendik bi urtera hipster guztiak esango dute, eske kasetean soinu kalitatea oso ona da. Faltxoa, ez da oso ona, ni pa Dios. Baina, bueno, eta beste gauz, ja que estoy, señori buruz hitz egiten, beste gauz zabat esan nahi durut. Hipsterrak esaten dutenak viniloan askoz hobeto entzuten dela, viniloan askoz hobeto entzuten da, batez ere, masterizazioan, prozesuak egiten direlako, pizkat grabeak ez galtzeko, eta gero erreprodukzioan grabe horiek baina beto entzuten da edo ez da entzuten berreskuratzeko, baina berez viniloa txapuza bat da, surko batean, teknologikoki surko batean sartzea soinu informazioa txapuza bat da, eta gainera disko hori magnetikoa edo magnetikoa izan ahal dena eta jartzen diozu surko bat, horretarako berez teknologia bezala eta teknologiaren pentsamendua bezala, kasetea asko sobeto dago, eta ja kasete digitalak asko sobeto. Kasete digitalak? Deitzen ziren? No, deitzen ziren ez dakit, ez dugu goratzen, baina baseuden bere garainan kaseteak non gordetzen zen audioa
esen analogikoa, esen uina, baizik eta digitalizazio bat zegoen hortik. Baina zinta zeukaten, eta hori... Zinta bat zen, baina zu zinta hori erreproduzitu nahi bazen nuen, bihurtzaile digital analogiko bat jarri behar zenion. Jazta. Osea, teknologia bezala, gaur egun erabiltzeko teknologia bezala, ni asko zerabilgarriagoa ikusten dut. Bueno, edo CD-a. Utsi bakea zure hater modua, aukeratu titular bat nahi duzuna, eta itxagingo dugu berri bat buruz, eta ja utziko dugu alde batera zure vomito biliza. Ba, uste dut ez, ze kripto txamponei buruz hitz egiten azten bagara, ja. Que gainera gabon hauetan, azken hilabetean edo horreako zerbait sortu da burbuja bat, baina zelako burbujoia... Osa, gaztetxe batean burbujoi gutxiago dago. Kripto txamponekin. Mamma mia. Bai. Horrela esaten dizut, baina oso serio. Sortu da burbuja hori ez dakit nondik kripto txamponek, bueno, ez dakit nondik, bai, badakit. Azkenik, boltzan, jokatzen zuten inbertsore eta aktore horiek kripto txamponetara sartu dira eta merkatua apurtu dute. Bitcoina gora gaioten, Ethereum hori gora gaioten, LTC deitzen zen txampon hori baita Litecoin gora gaioten, eskenean, en fin, erabiltzen ari dute txampon horiek virtualak direnak eta azkenean, ez dutenak representazio ekonomikoa berez inon bakarrik, konbertsio hori egiten denean, saltzen direnean eta erosten direnean, ez dira produktu bat, ez dira enpresaren akzio bat, baizik eta zenbakiak dira, gainera zenbaki bat da, Bitcoin bat zenbaki daten zati bat da, eta zenbaki hori, kalkulatzen da, ateratzen da, saltzen da, erosten da, baina ez da produktu bat, ez da enpresaren gauza bat. Azkenik burtsan zeuden espekuladoreak sartu dira txamponetan, eta bum, jata. Oso ondo. Eta zer ikusi da daukan. Proposamen bat, gure superheroiari deituko diogu aste honetan, ja, zure momentua bekin bukatzeko. Bai, eta programa hau salbatzeko, eta ja, itxiera bat emateko, en fin, uste dut, denbora gutxitan, itxegin beharko dugula gure elkarrizketatuarekin izango dela Mikel Olaiz, nortasuna sarean ekitaldiari buruz hitz egiteko. Baina, nire superheroi famatu eta favoritoa hemendik zegoen eta hemen dago. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Europar Batasunaren berria astea salbatuko du? Bueno, espero dut baietz. A ber, ze esan du Europar Batasuna konkretuki, proiektu bat dauka Europar Batasuna 1.000 milioi euro gastatzeko superordenagailu batean. Claro, kriptotxamponak kalkulatzeko, baina zubertatzen dabe. Ala. Ez da egia, bakarrik txantxa zen. Bueno, Europar Batasuneko 13 herrialde, Espainia hor barruan dagoena, inbertituko dute dineral hori guztia, konkretuki 486 milioi Europar Batasunak emango ditu, eta bestea 1.000 milioi arte 13 herrialde horiek. Eta, noski, zertarako balio dute superordenagailuak? Kalkulo potenteak egiteko eta produkzioa industrialki hobetzeko, ezta? Batez ere, superordenagailu batek egiten duen... Eta datu babesa eta... A ber, egiten duten lana batez ere da ordenagailu normal batek kalkulatu ahal dituen gauzak. Izan daitezke datu zerrenda asko, oza, datu zerrenda handiak tratatu, batez ere datu zerrenda handiak tratatu. Ordenagailu normal batean kudeatu ezin alden gauza bat. Adibidez, txorrada bezala
pi zenbakiaren 11.000.000 desimala kalkulatau. Ba, hori superordenagailu bat egin behar du, eta kostatuko zaio. Bueno, horretaz aparte, bueno, horrelako... Zerrenda bat hemen agertzen da zertarako erabiltzen diren superordenagailuak, kalkuluak, medizina, industria automobilistikoa, aeroespazial, meteorologiarako, segurtasuna, predikzioak, meteorologiarako, bai. Meteorologiarako oso erabilgarria da, ze azkenean meteorologia horrela orokorrean munduan gertatzen den guztiaren konjunto bat da, eta gauza batzuk besteetan eragina dukate, katean. Efekto mariposa, hori gutxi gora bera, meteorologian gertatzen da. Orduan, kalkulo hori guztiak aldi berean egiteko, agian sektoreak egin ditzazkezu, baina erabilgarriagoa da guztiak kalkulatzea aldi berean, eta klimaren progresioa kalkulatu dezakezu hobeto eta koste gutxiagorekin. Gaur egun herrialde asiatikoa, konkretuki Txina, inbertsio oso handiak egiten ari da horrelako superordenagailuak egiten. Konkretuki, Amerikako Estatu Batuak zeukan orain dela urte gutxi superordenagailu potenteagoak, baina ja ranking horietan berago eta berago juten ari da. Eta Europar Batasunak, berago oraindik baino gehiago, zeretan momentuz, superordenagailu, Europar Batasunak daukan superordenagailu potenteena 14. postuan dago munduko eskalan. Orduan, horregatik inbertsioa gutxienez Europar Batasuna pentsatu du beharrezkoa dela. Dena den, Estatu Batuetan bere momentuan PlayStation 3ekin saiatu zuten egin zuten superordenagailu batek, baina PlayStation 4 ateratzeakoan Sonyk esan zuen hau, ez. Mesedez, ez. Oso erabilgarria zen, eta oso rendimendu gona zeukan, baina Sony ez du izan nahi. Eta hau kontatuta uste dute gure beste superhero famatua ditu aldugula. Zein? En fin, titoreri. Titulol. Titulolen badekizue Borja berri teknologiko bat normalean saiatzen dugula teknologikoa izatea bilatzen duela bazte zeren iria izorratzeko eta ni mailan botatzeko ez dakit, en fin, gauza horiek. Hau da gure berrien atararen ia ez bukaera, en fin, humore pixka batekin bukatzen dugu normalean. Eta aste honetan zer daukagu titulolen? Begira, aste honetan bukatzeko programa honetik teknologia punteroari buruz hitz egingo dut. A ver, mikrofonoa, eskua. Begiratu. Japonian, badakizu dela herrialde bat oso teknologia punteroa desarrollatzen da egunero, oso proiektu interesgarri bat aurkeztu da. Botoi bat non abisatu dezakezu zuk nahi duzuen kontaktuein, noiz zure umea kaka egin duen. Botoi bat abisatzeko zure kontaktuei noiz egin duen kaka zure umea. Ume txikia, whisky. Ni ere abelgarriagoa ikusiko nuke pañal bat sentsore batekin. Baina, bueno. Edo body bat edo errelako bat sentsore batekin detektatzen duenean hor ipurdian tamaino aldaketa gondela. Botoi bat. Osea, zu sakatu behar duzun botoia. Botoia sakatzen duzun bakoitzean. Mezu bat hor eramaten du chat bat Line, erabiltzen duen chat hori. Badakizu Line dela aplikazio, mezularitza aplikazioa oso famatua Japonian. Eta hor chat horretan zuk sartu nahi dituzun pertsona sartu dezakezu, zure familiako beste pertsonak edo zure lagunak edo nahi duzuna. Eta horretan agertzen da alerta bat esaten noiz egin du kaka zure semea edo txisa. Eta erregistro bat eramat dezakezu jakiteko. Claro, zu jartzen duzu hori IFTT-en zerbitzu poliedriko horretan, eta ja Google Docs batean jarri dezakezu noiz egin duen txizoik eta kaka zure ume eta grafiko bat sortu, hau, eta erregistro bat maldita sea. Claro! Botoi hau egin duten pertsonek finantzazioa bilatzen ari dira. No, nire dirua jarriko dut orain txebert.
Ba... Naiko. A ver... Borja, en serio, naiko, ja. Esango Japoniako crowdfunding sistema batean. $1,500 behar dute eta momentuz 2,000 tik doazte. $1,000 bakarrik? $1,500. Joder. Bueno, onaino berrien atala... Onaino berrien atala badakizu zer den baita ere beste txiste bat gure oporretik bueltatu garela baina, kasualitatea urrengo astean ez dagoela zerean zehar mama en fin zinezkoa lasituko gara Borja Arbosa eskerrik asko gurekin egoteagatik urrengo astean zu esauden ez dugu saioa egingo bi aste barru berriz entzungo gara beste aste baten etenaldia egiteko gero ze 28an horrela memorias esten du programa daukagu baina urrengo astean uste dute ezetz begiratuko dugu gure agenda oso komplikatu dago eta gauza haiek baina dera eskerrik asko gurekin egotea. Eskerrik asko Inigo eta entzule ikusle guztioi urrengo programa arte. Entzule ikusle. Egin dut aldrebez begiratu lehen mikrofonoa eta gero kamera.